Salburura datoz, seguru. Antzara horiek salburura datoz. Ondo txodakit nik hori. Kaixo, ongietorri. Ni eta ni bezalakoak, antzinatik bizi izan gara hemen. Eta horregatik, zuen gida izateko eskatu didate. Baina nire modura egingo dut. Bide batez, lula nauzue. Jarraituko aldidazue. Begira zazue bera. Hor ditugu antzarak. Urtero etortzen zaizkigu bisitatzera. Geldialditxo bat egin ohi dute atxeden hartzeko, hemen ikusiko dituzuen hegazti askok bezala. Hegaztiek eta beste hainbat izaki bizidunek. Urmael hauetan neurri guztietako animaliak daude. Zenbaitzuk pertsonak bezain handiak, baina beste batzuk lehen begiratuan ikusi ezin direnak. Elkarrekin bizi gara guztiok, baina norbere ingurunean. Uretan, lurrean edo airean. Ni izan ezik, 3 horietan bizi izan bainaiz ni. Tira, goazen bera, lehena erakutsiko dizuet. Uretara guztiok! Ze iruditzen zaizue? Horrela ikus dezakezue gaur, baina beti ez dago berdin. Urmaila urtaroaren arabera aldatu ohi da. Baina interesgarriena urpean dago. Zatozte? Hona hemen aurkituko dituzuen bizilagun txikienak. Dafniak edo urarkakusoak dituzue, eta urratzen buruak bezain txikiak dira. Ikusi alizateko, urpekarien betaurrekoak beharko dituzue, baina hainbat handipen dituzten betaurrekoak. Begira horrondora, adar horretara. Horrelakoa nintzen ni txikitan, ia jaio berria nintzela. Beti nintzen goze eta, tira, urarkakusoak oso gustuko nituen. Orain goazen ondora. Horra Amerikako karramarroak. Iristen azkenak izan ziren, eta betiko geratu zaizkigu hemen, beren aideak karramarro autoktonoak bota ondoren. Dagoeneko ahaztu zaitu nolakoak ziren. Tira, badakizue Amerikatik datorren guztia. Begira hor. Nire espezioko intsektuak gogoko ditugu, eta baita zapaburuak ere. Badakizu azten zaudela, gerotak irakuian behar duzu, eta beraz, urarkakusoekin goseak geratzen ginen. Orain, urmundu honetako beste biztanle batzuk aurkeztuko dizkizuet, handienak, hots, arrainak. Loinak edo errutilo egatxkorriak dituzue, eta betitik bizi izan dira hemen, baina tamalez gerota gutxiago daude. Batez ere berriak etorri zirenetik, karpak, eguzki arrainak. Ea guztion artean lor dezakegun, loinak berriz ere familia ugaria izatea. Guztiontzat baitako lekua. Erakutsi behar dizuedan bigarren mundua, gorako duzue. Lurra da. Joango algara gora. Oraindik ere asko dugu ikusteko. Baina gera gaitezen hemen unetxo bat. Ez usteko bat prestatu nahi dizuet. Bitartean, zoazte inguruan bueltatxo bat ematera. Ara, entzuten alduzue inguru zarata hori. Baso igel jauzkariaren gosaria da. Hobeto esan da, gosaria zen. Lurraren eta urmaeletako uraren artean intsektu espezie ugari bizigara elkarrekin. Ea ba, guztiak gogoratzea espero dut. Kakalarduak, eltxoak, erleak. Ikusi duzue, asko gara eta oso desberdinak, baina beti dugu giro ona. Denetik dugu, polena jasotzeko hainbat lore mota ditugu. Ea ba, jarrai dezagun. Narrasti mota asko ere baditugu, esaterako apo armatuak edo urdortokak. Apo armatu korronte zalea da hori, eta ez dago egoera honean oso gutxi geratzen baitira. Egia esan, salburuan are hobeto biziko ginateke, gizakiak kanpotik espezie gehiago ekarriko espalitu. Seguraski ez dute asmotxarrez jokatzen, baina lehendik hemen bizi zirenak arriskuan jartzen dituzte. Hori gertatu zaie apo armatuei, igelei. Beraz, kontu zibili, bestela azkenean, museoetako beira arasetan baino ez gaituzue ikusiko. Anfibio asko ere bizi dira hemen, asko! Nik lo egin nahi badut, anfibioak zenbatzen ditut. Ez benetan. Gurea oberen kontserbatuta dauden eta oparotasun natural handiena duten ezeguneetako batenez, Euskadiko anfibio espezie guztien erdia hemen daude. Ez dago gaizki, ez da? Itzu zaitezte azkar, hastear dago! Prest? Naturako une magikoenetako bat erakutsiko dizuet. Metamorfosia. Egun sentian gertatzen da beti. Alegin handiarekin azal zarra ireki, eta apurka berriz jaiotzen gara. Eta oraingoan azkenean egalak ditugu, baina ezeak daude eta lehortu arte itxoin behar dugu egan egin alizateko. Egan egin, imagina aldezakezue. Baina non dut burua? Oraindik ez dizuet esan sorgin horratza naizela, ez da, burruntzi ere deitzen didate.
Eta metamorfosiaz ari garela, antzeko zerbait gertatu zitzaion Tokioni. Hegalak lehortzen zaizkidan bitartean, Salburuko historia kontatuko dizuet. Gustuko alduzue? Horrelakoa zen duela 150 urte. Halako batean, urmaelak laborantzarako erabiltzea bururatu zitzaion norbaiti, baina ez arroza landatzeko. Ibaiaren bidea aldatu eta lurra lehortu zuten. Gaur egun urmaelak dauden tokian, baretzak baino ez zeuden. Garai batean, urmaelak eta bertako biztanle guztiak ia desagertu eta historia bihurtu ginen, dinosauroak bezala. Baina, tira, gorrotorik ez, iragana baita hori. Garaiz konturatu ziren, eta Salburua lehengoratzeko proiektua sortu zuten. Oso pozik haude hemen, gure etxea berreskuratu dugu, eta Euskadiko ezegune baliotsuenetako bat bihurtu da Salburua. Ai, hitz egin dezagun beste zerbaitez, hunkitzen ari bainaiz. Nahi baduzue, paisaia hauetatik egan egiten jarraituko dugu joango algara. Behar bada, algak itsasoan baino ez zirela bizi uste zenuten. Gure urmaeletan ere baditugu, eta gainera leku asko hartzen dute. Lezkak, ezpata belarrak eta kalak ere badaude. Horrek argazkia merezi du ez altzaizue iruditzen. Eta hori ez da zer maiatzean ikustearekin alderatuz. Arkauteko urmaela horiz estaltzen baita orduan. Ikus dezakezuenez, faunaz gain, flora ugari ere badugu. Harritaz begiratzen baduzue, Salburua osoaren inguruan zuaitz handiak daude. Haritzak, lizarrak, astigarrak. Eta soilgune honetan ezusteko bat izango dugu. Bai, horreinak dira. Sartu ziren azkenak ditugu. Duela urte batzuk ekarri zituzten landarediaren zati bat jantzezaten. Zenbait lekutan gehiagiazten baita. Orain oso lasai daude, baina horroaldian ikusi beharko zenituzkete, arrak hemengatik borrokan hasten direnean. Niri ez zait bururatu ere egiten haiengana hurbiltzea. Ugaztun gehiago ere badaude hemen, baina oso lotxatiak dira. Azeriak, erbinudeak, eta baita bisoiak ere. Baina zorte handia beharko duzue horiek ikusteko, edo bestela maiz etorri beharko duzue. 3 habitate hitz egin dizuet. Orain, 3. biztanleak ezagutuko ditugu. Airekoak. Baina itxoinen, gera gaitezen hemen une batez. Begira adarren artera. Oso lasai daude, ez da? Igerian ari diren horiek kopeta zuriak dira, baina hemen asko zerean atido motakiako bizi dira. Murgilari motxoduna, udako zertzeta, atemoko zabalarrunta, izen bitxiak, ez da? Eta adar horren gainean geldirik dagoen hori kuartza, kuartza auskara dugu. Zehazten ezpaduta zerretu egiten da. Eta negu hemen eman ohi duten, edo bidaia luze horietan indar berritzeko hemen geldialdi bat egin ohi duten asko zegazti mota gehiago ere badaude. Ikus dezakezuenez mugimendurik ez zaigu sekula falta hemen. Seguraski oso objektiboa naizela irudituko zaizue, baina hau baino leku eder eta baketsurik baldago. Biziz betea. Etengabe hazten eta aldatzen ari den naturaz, eta askotariko lagunez inguratua. Gu bezalakoak izango bazinete, bizitzeko lekua proposakorik ez zenukete aurkituko. Tira, kontatu dizuedan istorioa hemen amaitzen da. Urmaeleko urbareetan. Ikusi duzuenez, Salburuan bizitza ez da sekula gelditzen. Baina hori beste istorio bat da, eta beste batean kontatuko dizuet. Askok, adibidez, zuek eta nik, orain hartuko dugu atxeden ilunabarrarekin batera. Beste zenbaitzuk esaterako xaguzarrak, gauez hobeto mugitzen dira eta beraz orain ari dira esnatzen. Besterik gabe, banoa, lula naiz eta hemen aukazue edo zertarako. Baina orain lotara noa, laster arte.